Niri kirolek tarte berezia izaten dute San Ferminetan, eta gaurkoan txinga eramalekin izan du gara. Xanta Sousak berriz ere irabazi egin du Nafarroako txapelketa, eta hark nola egiten duen kontatu digu zein den hainbertze sari irabazteko sekretua. Horrez gain, Katakrakeko San Ferminetako egitaragoaz ere, hainbat informazio jaso dugu, eta orain arteko San Ferminen inguruko balorazioa ere eskatu diegu hainbat eta hainbat herritarrei, horiek eta gehiago Zapigorria saio honetan. ¡Hola, San Fermín! Babes-zibilaren batzordea bidalitako oharraren arabera, bertzen 2 salaketa izan dira eraso sexistengatik, eta atxiloketa bat ere izan du da Bart arratsean. San Fermin bestak hasi zirenetik, 7 eraso salatu dira, eta 4 atxilotu dituzte. ¡Hola, San Fermín! Iruñeko San Ferminetan segitzen dugu, foru enparantzan gaude, eta orain eguerdian txinga erute txapelketa, Nafarro mailako txapelketa jokatuko dute. Beratik etorritako Nerea Sorondok, Txantreako, June Etxeberriak eta Lesakako Xanta Sousak. Ondotik, lanberak egin beharko dituzte gizasemeak ere. Nafarroako txinga eruate txapelketako bagaraiarekin, txapeldunarekin gaude hemen, Xanta Sousa, egunon eta zorionak. Egunon, eskerrik asko. Utzi dizut arnasa hartzen, edo igual goizegi etorre naiz, nola baloratzen duzu, erakustaldia egin duzu hau? Oso ongi, gustora, primera. Zein da sekretua edo, aipatzen zuten hasieran lurra hau ez dela kaso oberena, adokina, besoak balantzan edo biltzen direlako, baina zuretzako ez da deus ere oztopo? Pues sekretua, esto da sekretua, sufrimento eta nola esaten da. Para comenzar su labor. Amor propio. Maitasuna, Bai, hori garra, ez, venga. Nahi du, eta venga, sigi, eta ja, arrera. Aitzongi, egin txuzu, jatxun, 30, ezakit azkenean zenbatin gelitzu zara, 26. Bai. Zego saltzen duzu, Xanta? Gau. Zego saldu gau, a ver, arratz, magra. Arratzia magra, hori da trukoa. San Fermintako 10etako dezente bat inbar da txingak eraunteko. Hori da. Zorionak. Eskerrik asko. Eta ja rekorra unitzez gehiago betetzen juzun. Ez, nahikoa. Xanta, sekreto bat, Lesakako ura ere bada hor klabia. Bai, hau da Lesakaterako, bakar. Hau Lesaka, bai. Aitzoki, eskerrik asko. Eta azkena esan dugu. Hau pasanta! Hortxe, txalo ero bat, un fuerte aplauso para Xanta Sousa. 26 plaza. Hortxe, biziuki ekin dio lanari. Eben jugu June Etxeberria eta Nerea Sorondo ere, bakite erakustalea ikusten ari zatela, baina ze balorazio egiten duzu? Ondo, egon gara plazan ja, eta oraintxe hemen ja ikusten beste guztia, baina positiboa, ezagit. Zein da zuentzako trukoa? Xantak erraten zuen maitasun propioa eta egiten ari zaren lanan sinistia dela, ados daude? Izan daiteke. Eta gero fisikoa eta fondoa eta teknika ere izango da baita, denetarik. Entrenamentu gogorrak egin beharko ere pentsatzen dut, olako probak egiteko. Bai, esplosiboak batez ere. Denbora eta arte mugatuan ikuste ahalik eta hoberen egitea da trukoa.
Txantrearra izanik, ez dakit, izan duzu aukera San Ferminekin gozatzeko? Pixkat, bai. Hortik aintzinera gehiago igual. Bai, eta naberitzen da gorko ere. Igual orduan uztailean 6 jarri beharko dugu, 12 minolen tailan lanak egin eta fuera. Bostean pixkat hobeto igual. Aitzongi, bueno, eskerrik asko, June. Noche jarraitzen du. June Etxeberriak 3. plazaren bila. 3 plaza. Eta hortxe. Azkeneko momentu arte saiatu da. Bueno, Nerea, zuk ere egin duzu proba, ze balorazio egiten duzu edo? Bueno, konten azkenin, ez? Saiatzen gara, ez gara honiz prestatzen, badakigu kriston maila dagola xantakin, baina, bueno, konten, azkenin parte hartzen dugu eta txapelketak antzina segitu behar du, bertzenaz galduko da eta pena da horregatik. Hori da, erakustalia egitz polita egin duzu hiruek ere, ez dakit, honekin bukatzen juzue San Fermintako lanak, edo handikan baduzue bertze txapelketarik edo egunok eta? Ez, baitugu bertze lanak ere, gu biek trontzalaria gara, txingatan aritu gara, eta ni aizkoran aritu behar da, eta beraz sokatiran. Orduan, dei bat neskago zikiri animatzeko herri kiroletara, gutxi garela eta denak reziklatu behar gara, asik animatze daiztela. Bueno, nik erraten aldut, xantak errandun bezala, 10etako egin behar dela, ni horret animtzen naiz, txingak, igual, utziko jut bertze batien entrenatzeko duzi moduz, bueno, guan ja, serio esker mila, elkarrizketa eskaintzagatik eta zorionak. Y no puede más. Ya lo verás. Nerea se va a levantar. 8 plazas. Un cuarto. 3 centímetros. Ahí último, que está marcado. Con el lanzamiento. Estructura y en el suelo. Esta 8 ha sido 2 minutos de tiempo. Y ahí comienza la tabla deriva. Lehenengo dantzatia da horrena, la primera alza y al bajar prácticamente en 2 otra alzada entera. Como coloca Federación Charlie, 9 alzadas válidas. El juez le ha preguntado si quiere realizar una más. Tiene 2. Ahí veis cómo es. Alzadas válidas. Y por lo tanto, cuando realice esta, ya será campeón 12. Todavía le quedan 25 segundos. Pero Maña Sartura, a ver si tiene tiempo para una más. ¡Anda, Íñigo! ¡Hola, San Fermín! Uztailaren 10 honetan San Ferminen erdian gaude, iragan dira lehenengo 5 egunak eta atzean utzi dugu asteburua, unerik jendetsuena izan ohi da eta hori somatzen zen. Kaleetan eta horren inguruan hitz egiteko tabernariekin egon nahi dugu, ea jende gehiago somatu duten, gutxiago eta zer moduzko taberna giroa izan duten azken egun hauetan. San Ferminen erdia iragan da, balartze txiki bat egiteko moduan. Bueno, oso ongi joaten ari dira, egia esan, bai 6a, asteburua eta garbi dagoena da aste hau lasaiagoa izango dela. Guk baita ere pozik gaude, neko jende ona etorri dela eta pozik gabiltza.
Bueno, hemen ongi, bai, hemendik jende pila bat pasatu dira, eta posi gaude, bai. Bai, bueno, ni aurten da lehenengo urtea hemen nagoela, baina bai asteburuan nabaritu dugula jende gutxi egon dela, eta batez ere 6an, ez zen hainbesteko jendea izan, larun bat izan zen egunik potoloena edo, eta orain gehitzen dira beste egunak aste bitartez eta espero dugu jende gutxiago egotea, baina bai ostiralean agian azken eguna izan da jendea bai bueltatuko dela eta. Bueno, nahiko jende egon dela, baina uste du pixka bat gero eta gutxiago. Ez dakit zergatik, orain nongo publizitate egiten ari den Madridik, ez da oso ona eta agresio sexuala gertatzen diren kasuak eta uste dut pixka bat jeitxe egin dela nobetare. Nire iritzi pertsonala, nik uste baietz, baritzen zela normalean asteburu izanen da beti, de hecho, Iruñeko batzuk jateren kanporatzen dire asteburu, eta aurten ez dakit ora gertatu zen, baina nik uste orokorrean jende gutxigo. Nahiko, motela ebitzen zen, baina ez ibiliezina beste urtetan bezala, baina, gero toki batzutan hemen adibidez non batean, nahiko beteta izan zen, ez? Bai. Orduan, igual toki batzutan abaitzen dira orokorrean, baina, Bai, gero gainera nik uste dut hirian nahiko orokorra da atzerritar askoz gutxiago dagoela urten, ez? Jende gutxiago dagoela oroa Sanferminetan, eta beraz, ez dakit, giza aurpegiko Sanferminagoen bidean egon gaitezkela, ez? Ze oroar, segurazki eskala handiegia zen, azken urteetan egon dena, eta urte batzutatik ona, nabarmena da jende gutxiago dagoela, eta horri esker gauza asko bizigarriago dira. San Fermin besteka aintzinera segitzen dute, eta hemen herri San Ferminen gunean edo plazan egindako bazkari batera hurbildu garenean aurkitu dugu Amaia Laseras, Lesakako Tantiru Mairu ikastolako lehendakaria, hain zuzen ere, aurtengo Nafarro oinez antolatzeko ardura duen ikastolako lehendakaria. Ez dakit, nola duazte San Ferminak oinez txokoari dagokionez, Amaia? Oraingo zagitzongi, bertzurtetan bezala, giro paregabea dago, jende hauniz dabil, afaltzera, azkaltzera, ekitaldi pila bat, aiz politak. Ni ez nintzen egon 6 hemen, baina orantziaten ez birritz eta porrotxen txupinazoa itzaitzu unkigarria izan omen zen, eta oraingoz konten gabiltza bai. Izanen dugu aukera oinezaren inguruan eta solastatzeko, dozimuz, azpimarratzekoa da aurten Tantiru Mairu ikastolak herrian berean, Lesakan ere bertze ostatua edo antolatu duela, pentsatzut, zaila izanen dela biak ere koordinatzea, jendia bilatzea ikastola eta herri txikiak dire, ez dakit. Zaila izan du da, ez genekin agitzongi nola antolatu historia, pena ematen zigun, hain zuzen ere Nafarro oinez urtea izan eta herria lekuk hori gabe, orduan 3 egunez ireki dugu aurten bakarrik, eta formatu txikiagoan, badakizu normalean bazkariak, afariak eta ematen txugula, orduan aurten simplexeagoa, baina urare antzinerateri dugu, baina egia da zaila izan dela jendea bilatzea bilekutan egoteko, baina ben pinja Lesakakoa egina eta orain hemen jotak. Lesakarra unitzera hurbilduko dire orduan ona lanera, jakin badakigu asteburuan baztan ikastolakoak, Nafarroko bertzainbat ikastoletako guraso eta senideak izan du birela, herritarrak ere hurbilduko dire, herriko bestak izan da ere onat lanera. Bai, dudik gabe, koordinatzaileak, adibidez ostalaritzakoak, ekonomia hori denak herrikoak dire, ikastolako gurasoak edo laguntzaileak, edo dendako arduradunak eta orduan jendea unitzi da asteburuan, baina batez ere guk hartu ditugu herriko bestak bukatuta geroko tarte hori, orduan bihartik antzinera haunitz izanen garaia Lesakako gurasoak, edo laguntzaileak, edo lagunak, eta bai. Berez, urriaren 15 da egun handia edo, aldiz horren aitzinetik, itzordurik garrantzitsuan edo San Ferminak izaten dire, behinok bukatuta, zelan ekin segituko duzu, zer da egin behar dena urriaren 15 hortarako bidean? Orain egia da, San Ferminak pasatu duta atxeden txiki bat hartuko dugula, eta irailean baditu gauza pila bat, ez egunari begira bakarri, bertze ekitaldi batzuk ere baditugu, bidasoaren inguruan, trenbidearekin lotuak, berako Labiaga ikastolarekin ere badugulako ekitalditxo bat. Egunera unitz hurbiltzen ari garela
uste dutela dena ez da lana, eta besta bat egin bada kontzertuak, aurretzat, festiboagoa ez, orain arte igual alaitz kulturala izan da orain arte egindakoa, eta gero ja, azkeneko egia da gauza unidean zintua daudela, orain nik uste dut, lotzeko dagoela eguneko joarduera, baina ibilbidea gauza potelonak egina dire, orain ja detaila, baina uniz direnez, lara bat dugu. Txatuko dugu, oraindik ere egun batzuk gelditzen direlako San Ferminin besta hoketan, ikusten dut bikin batin kamista daramazula soinean, non eskuratzen aldire hemen Iruñan? Bai, bi puntu dituzte, batetik oinez txokoa, eta ordua unitzetan idekia dago, eta gero San Anton karrikan dugu, urte osoan zehar izan dugun bezala, denda, eta goizez ez nahi zoroitzen ordutegian, ikuste dut, ezagit, seguro, baina arratsaldin iritokatzen baitzet gaur, 6-etatik 9 arte, bi puntu horiek dituzue, eta material aski polita dugu negozio pasatu, eta badentikan, eta gero ere hemen oinez txokoan ere badire materialak ez direnak San Fermietakoak bakarrik urte osoko zerakudako kolekzioa eta orduan, aukera polita da. Ederki, izan dugu aukera lasaitxe gore solasteko, dozimuz eskermila solasoke eskaintzegatik, ongi izan eta zorterik onena Amaia. Eskerrik asko zuei eta ongi pasa bestak, gerarte. Egizulo, goxo, egizu, lo estia, agurtu, iluntzeko. Hola, San Fermín! Hemen atzean ikus dezakezue Katakrak taberna eta liburuten da, eurek ere egitaro propioa dute San Ferminetan, Black Fermin hain zuzen ere, eta beste musika eskaintza bat emateko modu bat da. Zuek hemen Katakraken egitarau propioa duzue ongi dijoa? Bai, egia esan goizean goizetik gaur liburuen da zabaldu dugu 10-etan, bermuta dator, gero pasatzen dira erraldoiak, eta bazkari asko izate ditugu, arratsaldean ere egoten da jendea, eta egia da nolabaiteko musika ekarpena egin izan dugula lehenengo egunetan, eta baita ere 13an egingo dugu Black Fermin deitzen diogu, eta aurten ez dakizen bagarren urtea den, ze Hormiga Atomikan hasi ginen 2013an egiten, eta oro har musika beltzaren inguruan, munduko musikak, baina bertako DJ-ekin. Pixka behar bada musika eskaintza ezberdina egiteko? Bai, gainera nik uste dut, Iruña herrian jada somatzen dela, hor ikusi dugu bai Herriko Tabernan, baita ere Nebula Tabernan, eta Txirikorda Txoznan, nolabait esatearren DJ asko errepikatu direla, 6an jotzen zuten toki batean, 7an bestean, eta orduan sortu da, batetik egon daiteke udalaren programazioa, edo Jai Herrikoiek egiten dutena, edo Nafarroainezek, eta bestetik sortu da halako programazio bat, bestelako musika baten aldeko apustua egiten duena, segurazki dantzagarriagoa, adin desberdinek parte hartzen dutena, emakumen presentzia bestelakoa dena bai musika jartzen eta baita ere dantzalekoan, orduan, nik uste dut pozgarria dela, halako hegemonia txiki bat sortzen ari dela soinu eta festa egiteko modu batzuen inguruan. Ados, tira, ongi segitzazula San Ferminak, oraindik egun desente dituzue aurretikan, eta, indarrez. Bai, indarra eta lana. Bikain, mila esker Festek ere aldarrikapenerako balio dute eta Katakraken moduan hemen Zabaldi elkartasun elkartea dugu atzean eta egitarau propioa ere osatu dute. Zuek hemen Zabaldin zuen egitarau propioa duzue, pixkat saiatzen zarete zuen filosofiari jarraitzen dion egitarau moduko bat antolatzen? Nola? Bai, gure kontzertuak diozu, Bai, horixe da. Bai. Hor duzu bai. Egia esan ez dakit buruz, izena ezeneko. Bila, zuk igual jakinen duzu, Nola izan zen hori. Bai, tira, zen gehiago pixkat, ze motatako gitaragua saiatzen zareten osatzen zuen publiko horri begira.
Bueno, ikuste denetarik, ez? Bai. Ekartzen dugu talde gazteak, normalean ez ezagunak, eta gero famatua egiten. Bai, bat baino gehiagotan hola gertatu da. Bai, ez ezagunak, arras ez ezagunak, eta gero mendikan pasatu, eta gero urtean zean, ostras, hemen hasi ziren. Eta gero DJak ere, ez? Beti kontzertuak, eta kontzertuak hemen ez dugu, ez dakit nire diskoteke bezalako torrelako gauzak, ez? Orduan, kontzertuaren denbora nahiko murriztua da, ez? Ordu bat, edo ordu bat apiko. Bi ordu, zeiak pizkaba gehiago, baina ostirala eta larun bata, hori, bi ordu. Eta gero hori tartekatzen dugu DJarekin, normalen kasu honetan izan zen 6an osteguna, etorri ziren ostiralan ere, ez? Ez, ostiralean Elisa neska bat izan. Bai, gure lagun bat Mexikotik etorritakoa brigadetatikan, eta justu etorri zen bera pintsatzea. Ados, mi esker, eta ongi segi eta disfrutatu zuen jaiegunak. Vale, mi esker zuei. Mi esker. Donibane Garazitik dator Fredi, ona etorri zara Iruñeko taldearekin jotzera. Hala, hori bera, eta untxa kontent, hemen etortzea egun. Giro paregabea, ez dago hemen? Paregabea ez dakit, bera batira, horiek egin behar dugu. Euria aritu du eta portxean gordezate. Ze euri, zen euri, ikusi oso euri, euria? Ez dut uste. Horregatik dara batik hau hemen, Tira, segi jotzen utziko zaituztegu txistuarekin, bai? Goitetik tira, ora. Eta gu atzetika. Bai.